www.radiogoccia.info. Honetan, milaka eta milaka herritar gara, 650 mendi igotzen ari garenak. Euskal Herriko luze zabalean, 650 mendi, Nafarroan hoietatik 220 mendi, guztiak aldarrikapen berarekin, ez? Euskal preso gizari eta deportatuen etxeratze prozesua azkartzea eta abian jartzea, ez? Eta aldi berean, herri honek behar dituen elkarbizitza eta bakerako urratsak ematea. Beraz, eskertu nahi dugu, herri eta auzo guztietan eginden lan guzti hori, gaurko eguna aurrera eraman alizateko, ez? Eguna handi bat, adierazten duena berriz ere Euskal Jendartaren gehiengo bat, konponbide bat eskatzen ari dela behingoz Euskal presoen egoerarentzako. Bestalde batetik momentuaren garrantzia, egia da mugitzen ari dela, orain arte mugitzen etzen espetxe politika hori, egia da Euskal Herrian lortzen ari diren konsensuek eta akordioek bide hortan laguntzen dutela, eta norabide horretan urrats gehiago eman behar direla, ez? Oraindik salbuespen legediarekin ez dugu amaitu, oraindik urrunketarekin ere ez dugu amaitu, eta norabide horretan urrats gehiago eman behar dira, eta hor jarri behar dugu guztiok gure datozen hilabetetako jarduna. Gaur bezalako egun garrantzitsu batean, Ezkaba mendi esanguratsu honetatik eta Euskal preso eta iesleri eta deportatuen etxeratzearen aldeko mobilizazio erraldoi honetan, gogoan izan nahi dugu berriki utzi gaituen Fran Balda, eta gogoan eta eskertu nahi dugu presoak etxeratzeko bide horretan Franek urte guzti hauetan egin duen lana. Bakoitzan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide, denak eskubide denen jabe, bide baten zailena da astea, herri gaztea, luze bidea, gelditzeko bat ere astirik gabe, hasia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre. Ciao.